azterketak euskaraz egiteko aldarria entzungo da gaur berriz ere, hitzordua sehaskak eginik arratsaldeko 4:00 Baionako geltokitik suprefeturara. Arratsaldeon eta sehaskaren aldean justu atzo Donibane Loizunen goazenen denboraldiuntako azken kapituluaren aurre estreinaldia izan zen, bertaratu zirenekin eta protagonistekin izan ginen. Jarraian eskainiko dizuegu asteragoaz. COVID-19arekin lotutako neurriak arintzen hasi diren untan, inzidentzia tasak oraindik oso altua izaten jarraitzen du, 4.484 biztanleko astebetean departamentuan, hain justu musukoak kanpoan derrigortu zenean, 841 zen tasa hori. Orain jada musukorik ez da behar, hala ere prefetak neurriak arintzea defendatu du ospitaletako egoera hobetzen ari delako. Du Pays Basque, le taux d'incidence reste très élevé puisqu'il est supérieur à 4000. Mais ce qui compte surtout, c'est la situation des hôpitaux. Ospitaletako egoera duela 3 aste edo hilabete batekoa baino hobea da orain esan du. Dans l'hôpital, c'est pas tant la situation du Covid, mais le fait qu'il y a énormément d'absentéisme. Hala ere ospitaletan langile asko falta direla berretsi du prefetak. Asko gaitzorik daude edo lanez aldatu dute egoera zaila delako eta luzatzen ari delako. Et donc il y a un certain nombre de lits qui ont dû être fermés faute de personnel. Horregatik, ohe asko itxi behar izan ditugu pertsonal faltagatik, adierazi du. 375 lagun daude erietxean departamentuan eta 22 erreanimazioan. Datuak emeki bada ere, jaisten ari dira. George Labase Pirinio Atlantikoetako Kontseilu Nagusiko presidente izandakoa zendu da. Diputatu, senatari eta 2011-tik 2015 Pirinio Atlantikoetako departamentuko Kontseilu Orokorreko presidente ere izan zen. Lehen sozialista kargu horretan. Baxoko berezitasuneko probak maiatzera atzeratu dituzten arren COVID-a dela eta ikasleek oraindik ez dakite zein hizkuntzatan egin ahal izango dituzten proba horiek eta gauza bera pasatzen da Brebetako ikasleekin. Horregatik gaur hitzordua egin dute Baionako karriketan. Baionako geltokitik suprefeturaraino eta hortara deitzen ditugu gure ikasle, buraso, erakasle eta sustengu guziak. Azterketak euskaraz eskubide bat baita, eta eskubide hori lortu behar dugulakotz aurten. Halaber, 2021 ekainean, zientzia irakasleek uko egin zioten Brebetaren azterketak zuzentzeari, euskaraz egiteko aukerarik ez zutelako ikasleek, eta orain jakinda Bordeleko Akademiako errektoretzak zigor ekonomikoa jarri diela irakasle horiei. Santa Agate Euskal Herriko neguko besta ospatzen da txoko guztietan eta 8. urtekotz segidan Miarritzen hiriko eskola elebiduneko aurrek ohiturari eutsi diote. Clemenceau Plaza, Mediateka eta herriko etxera ere joan dira, eskean eta kantuz. Belaunaldi arteko transmisioa eta euskararen praktika egiteko parada emanez, Arroka elkartea ikasgeletatik pasatu da aurrei kantuak irakasteko gisan eta bertsolarien lagunak elkarteak ere bertso tailerrak eskaini dizkiete. Lehen aldiko ikasle eta Arrokako kantariak elkarren artean Santa Ageda ospatu dute. Arrakasta telebistan eta arrakasta kaleetan bistakoa da. Jendeak maite du guazen. Bai, asko. Baina telesaia bakarrik ez,
Basakabiko protagonistak ere maite dituzte. Zakit asko. Denak, aktore guztiak? Bai. Edo batzuek besteak baina gehiago. Iraia, Garazi eta Lukan. Be asko maite dut enarak nola kantatzen duen eta zuriran izateko manera. Edo nola ere datuak azpimarragarria dira. Iaztik audientzia ia bikoiztu eta 100% audientzia zatia lortu du Euskal Telebistako telesaia arrakastatsuak. 114,4 euskaldunen artean. 98.000 ikus-entzuleko audientzia metatua eta ez etxeko txikienen artean soilik. Bueno, beraiek dira aitzakia, baina azkenean gurasoek ere ikusten dugu. Bueno, ostiraleko plana daukagu, ez da? Pizzata guazen, hori da, ostiralak pizzata guazen, hori da, bueno, plana, arrakasta plana hori. Atzo gainera, herri urrats babesteko eta sehaskaren eskutik, gaur burutuko den 8. denboraldiaren azken atalaren aurrestreinaldia ikusteko sortea izan zuten atzo Donibane Lohitzuneko Le Select aretoan bildu ziren 300 lagunek. Herri urratsi lagundu, pixka babesa eman eta aprobetxatu. Eta nola ez, protagonistak unkituta izan zuten harrerarekin. Ona etortzea berezia dela, ez gatoz askotan eta nik behintzat goxetasun berezi bat sentitzen dut. Horrenbesteko harrera ikustea, guretzat zoragarria da. Eta egia da gaina iparralden ez gehala hainbestetan egon, orduan oso ondo dago honea etortzea donok elkarrekin. Eta niretzat berezia da, hemen etxean bezala naiz, ni ondoko higian bizi naiz, beraz ni xarakoa naiz. Ederra baita bertan egin den produktu batek horrelako harrera duela ikustea. Jorratzen ditugun baloreak oso garrantzitsuak direla uste dugu, batez ere umeentzat eta batez ere eukitzeko fikzioa umeentzat euskeraz. Ez dago hainbesteko aukera aurrentzazko telesaiek ikusteko euskeraz dianak eta ez bikoizutak baizik eta originalak euskeraz. Eta nola ez, gazte eta ez horren gazte, azken atalak aletuko dituen galderen erantzunak topatzeko irrikitan. Bakarrikan edorta txiratuko utela edo. Nahi nuke Iraia eta Koldo musu ematea. Baina baita protagonista beraiek ere. Eski nahizko atzen, aspaldi grabatu genuen, udaran grabatu genuen, orduan guretzako ere da sorpresa, o faktore misterio faktore dauke baita ere guretzat. Zer esan dezakegu? Gitxi esan dezakegu, ez? Nik uste ezin dugula asko esan. Egin dezakegu. Ez dut zurekin hitz egin nahi. Gauza bat esan behar dizut. Esan ba? Mai eta una segongo direla... Aserre daude, ez dakik oraindik zagertatuko dan? Baina orain badakit, enukeela zure herribarre bat aldatuko, sari guztien, edo munduko arrakasta guztiaren truke. Azken finean azkenengo atala da, ja hemen izten dira trama asko, misterio asko argitu egiten dira, lehen aipatu egun bezala musua ez musua zer gertatuko dan. Hau jartzen dugu bion artean eta elkarri musio ematen diogu. Nik denak animatzen ditut, azkenengo remate hori ikustera. Ikustera eta gozatzera. Eta zale guztiek gehien espero duten erantzuna, egongo da 9. goazenik. Ez dakigu ezer. Galderekurrak. Batez ere da, publikoaren harreraren arabera, hortaz, ikusi, azkeneko atzala, ikusi, eta ber Sare sozialetan eskatu egotea beste denboraldi bat, eskatu gauzak, eta orduan ikusiko dugu. Zezuei esker da. Galdera hauek guztiei eta askoz gehiagori erantzuna, gaur gauean 9etan hemen bertan ETV baten, atzo ikusteko sortea izan ez zutenek, eta baita izan zutenek ere. Ikusentzuleok ostirala da, astebururako planak proposatuko dizkizuegu, inauteri garai bete-betean gaude, maskaradekin hasi ginen eta orain, libertimenduaren garaia beraz lehen proposamena igande untan, bidarrain, 10etan desfilea, 10:30 libertimendua, oren batean bazkaria eta libertimenduaren egutegiari hasiera emanen zaio horrela. Gero, Amikuzen 13an, Iruñara ere joanen dira otsailaren 27an, martxoan 5ean Baigorri da 12an Azparnera, eta 13an Oztibarrera musika, bertsoak, dantza, antzerkia, ikusgarri bikaina, umorea bistan dena, eta beraz proposamena. Igande untarako baino badugu besterik, oraingoan ikusgarri dramatizatu bat proposatuko diguzu, ez da, Aitor? Bai, ala da, Oztibarrera joango gara, Oztibarren jarraituko du, izan ere, ikastolaren 30 urteak ospatzeko ikusgarri berezi bat antolatu dute,
Asisko Urmenetaren Sugarremende komikiaren antzerkia edo ikuskizun dramatizatua egingo bai dute. Gogoratu komiki honek 17. mendeko inkisizioa hitz egiten digula, baina ez beti kontatu zaigun ikuspegitik, baizik eta inkisizio horren atzetik zertzegoen kontatu edo erakutsi nahi izan digu Asisko Urmenetak. Alegia orain arte sorginkeria eta akelarreaz hitz egin izan da, baina honek atzetik zuen helburu geoestrategiko eta politikoa aztertzen du, esetzen du komiki honetan, eta baita antzerki honetan ere, bereziki Lapurdin eta Nafarroa garaiko zonalde konkretu batzutan, Zugarramurdi inguruan, bai Lankrek eta Espainiako koronak zer egin zuten eta zertarako egin zuten. Gonbidapena beraz, larun bat eta iganderako, larun batean arratsaldeko 8:00 markatu Lartzabal gelan, igandean ere 3:00, arratsaldeko 3:00, eta sarrerak 10 eurotan izango dira helduentzat, 5 haurrentzat, eta beraz, gonbidapena asteburuan, esan bezala, ikuskizun hau profitatu eta 30 urteak ospatzeko. Mila esker Aitor, eta antzokian jarraituko dugu, baina kasu honetan igande arratsaldean da zitezta? Hori da, igandean arratsaldeko 3:00 Angeluko Kintau antzokian izango dugu Maris Urrutiren azken lana ezagutzeko aukera. Haiekin egon ginen, entsaioetan, hainbat hilabete pasa dituzte lan hau prestatzen, kontatu ziguten, bilakaera handia izan duena, aldaketa handiak egon direla, eta, berarekin hitz egiteko aukera izan genuen esan dudan moduan, eta berak kontatuko digu, zerreri buruzko antzerkia izan den. Beraz, proiektu honekin hasi nintzen duela 3 urte orain, eta bidaia oso polita izan da. Baina hasi nintzen feminismo eta ekofeminismoaren ideiatik. Aipatu nahi nituen emazte potenteak, eta orduan sortu dut istorio bat emakumeak gora aipatzeko, behar bada hitza pixkat azkarra da, baina horrelako zerbait. Eta erakusteko nola emakumeek transmititzen dituzten gauzak familietan. Errandako moduan lehen hitzordua igandean izango da, arratsaldeko 3:00, baina bertze bi aukera egongo dira antzerki hau ikusteko, bai astelehenean eta baita asteartean ere, eta ikusi dugunez sarrera gutxi gelditzen dira, beraz norbaitek joan nahi badu, hartzea sarrerak alduen bezain azkar. Mila esker, hoiexek proposamenak, beraz, badituzue hainbat hitzordu astebururako ikusentzuleok, asteburuan.